magikoan. Autobus magikoa Artikoan. Ez dut hotza maite. Otso eta hartz polarrentzat da hotza, ez aurrentzat. Ez da ala, Arnold? Arnold? Ez, nik maite dut hotza. Txokolate beroa edateko. Toki hartuko dizut. Txokolate bero bat, mesedez. Aizu! Andereño kizkurne! Kafetegian egotea tokatzen zait aste honetan. Estikozkor bat alabi? Bi, mesedez. Muski, estikozkorrak, mesedez. Kontuz, Arnold, nire birraitona Nikolasek esaten zuen, lez? Kiskaliko zara, katilu bero aukituta. Munduko beste ertzeraino joango nintzateke honengatik. Hori ideia erakargarria. Ez dago beroegia, oraintxe hartzeko puntuan. Epa! Kaixo, Arnold. Itzela dago txokolatea. Wanda, esertokia jarriri ustea alda niri gordetzea. Bai, jauna, txokolate beroak badu gauza hon bat eta da edonon dagoela ona. Eseriko karan? Leio hautsi horren aldamenean? Ez! Hotzandia egiten du hor. Txokolate beroa edukita ez dago hotzik. Kolpe batean edango dut dena. Hotza dago! Nora joan da beroa! Bazen galdetzeko ordua. Hori galdetzea ere, Arnold? Badakizu hotza ezin dudala jasan. Txokolatearen beroa non zegoen jakin nahi nuen. Oso galdera egokia, Arnold. Eta izotza eta osaren lurraldea bezalakorik ez beroa aztertzeko? Ez kara Artikoan egongo. Bai, horixe. Artikoan? Munduko lekurik hotzenetakoa da hori. Nire lehengo eskolan berokia jantzen genuen hotz zegoenean. Berokiak jakina. Nola ez zait burutik pasa? Andereño kizkurne, ez aldira me xamarrak Artikorako. Ea beste zer daukagun gortailuan. Artilezko berokirik? Ez. Ea norakik baden? Eskatuta. Artilezko jertxeak? Agortuta. Andereño kizkurne! Jupala! Tira autobusa zure lanera. Izoztu eginda motorra. Eta berogailua ere osten ari da. Kizkurnetu gaitu berriro. Entzun dizut, Tim. Eta gustatzen zait? Aiene. Kixa, itxi leioa. Bero guztia irtengo da? Nire ikerketen arabera, Artikoko temperatura 0 azpitik 100 gradura jaitsi daiteke. Arnold, zuk sartu gaituzu honetan. Eta baita aterako ere. Nola? Nuen galdera hori espero. Ai, batzuk azkarrago galtzen dugu beroa besteak baino. Egia da, odolotzekoa da muski. Gorputzaren kanpotik hartzen du berorik gehiena. Begira, zerbait erakutsi nahi digula dirudi. Ez kezkatu muski, odolberokoa naiz ni. Biontzat nire beroa. Etzen maleta hori seinalatzen ariko? Barkatu. Hala, betaurrekoak. Betaurrekoak dira bai, Ralfi, baina ez dira arruntak bero zelatariak baizik. Bero zelatariak? Zertarako dira?
Arraioa! Nire irudimena da landerenok lehen baino kizkur gehiago dauka. Hori ez da hilea, Ralfi. Beste zerbait da, gorputzetik darion zerbait. Ba hori ala bada mugitzen dabilen beroa galdu egiten da. Eta azkar galdu ere. Autobusetik kanpora doa. Kanpora, hotzera. Kixa, esan dizut ba leioa izteko. Orain ulertzen dut. Horrela galdu da nire txokolatearen beroa ere. Katiluan zehar eta katilu gainetik. Oh, hala da, Arnold. Beroa mugimenduan dabil beti. Ui. Eta gorputzetik ere alde egiten du. Bero iturriren bat aurkitu behar dugu. Ea hemen bero gailurik badagoen. Ei! Egurra! Sua egin dezakegu. Bejon deizula, Arnold. Gartxu mintzatzen zarenean, gartxu mintzatzen zara. Basko zobeto horrela. Bai, beroa azkenean. Baina noiz arte ordea. Egurrak irauten duen arte. Eta ez du askorik iraungo. Arazo larriren bat konpondu behar dudanean, limoiura eta tearekin bizten ditut garuneko zelulak. Ideia bat ematen ditorrek. Zergatik ez dugu autobuseko maleta txikitzen eta egurra bezala sutan erretzen? Ideia ona, sutara egurra. Atzera! Ur beroarentzako poltsak. Gauza bat. Aizue, bero iturririk nahi? Ondorio dinamikoa, Carlos. Eutsi zabalik. Ara, begira nola berotzen den ur beroaren poltsa. Beroa gorputzean nola sartzen zaidan sentitzen dut. Suaren beroa ur poltsetara eraman badezakegu, ba... Zergatik ez dizkiogu ur poltsak autobusaren motorrari jartzen. Poltsetatik motorrera igaroko da beroa, eta motorra martxa jarriko da. Brum! Eta martxan hasten denean, ospa hemendik! Beranduegi, autobusak alde egin digu ondotik. Eta baita Ralfik eta Phoebik ere. Ralfi! Phoebe! Ezin dugu! Nire irudimena da, ala. Bagoa zurigunean. Nire lehengo eskolan ezkinen inoiz izotz puska baten gainean nora ezean ibili. Aurrenak gorputzeko beroa galdu eta orain lagunik onenak. Eta autobusa! Eta nik ur beroaren poltsa ia. Urrotzaren poltsa hobeto esan da, galdu du beroa. Gu ozten bagara, ezingo dugu autobusa salbatu, eta kabo geu ere. Ez etxi sekula, Arnold. Euriaren ondoren eguzkia irteten da beti. Nahi bai eguzkia irtetea andereño, benetan. Zeiak hauek azpiko sendoren bat balute gutxienez, ezkenuke hainbeste bero galduko. Ideia bat eman ditorrek Dorozian. Utziko didazun liburua? Bai. Arnold, zertan ari zara, nire liburua? Barkatu Dorozian. Etxipen uneetan etxipen neurriak hartu behar. Jaka hauen tartetik beroa ainazkar galtzen denez, behar bada tartean zerbait jarrita gutxiago galduko da. Bai, ala da! Isolamenduaren ezaugarria. Izotz bihurtuko gara betirako ikusiko duzu, Phoebe. Zertan ari dira, gu salbatzeko zerbaitetan? Ba, jaken azpian papera sartzen ari dira. Zertan? Ne, paperarekin Arnoldek beroago dagoela dirudi. Wanda baino bero gutxiago ari da galtzen. Pena guk ezer ez daukagula jakaren azpian jartzeko. Zer da, muski? Konponketen liburua. Ea jartzen duen autobusari izotza nola kendu eta helikoptero bihurtu. Utziko ikusten? Nola ezpa? Burutik nahaztu altzara. Gure bizia liburu horren baitan dago. Arrazoi duzu, berotu naiz dagoeneko. Paperak ez dio beroari irteten uzten. Ralfi! Ez dutu, Ralfi! Salbatuko zaituztegu! Ez dutzeko. Eurak hemen baleude. Beno, mantxotu dugu beroaren mugimendua tartean blokeatzeko zerbait jarrita.
Eta ez dago beroari eusteko paper hauek baino ezer erroagorik andereño? Esango banizu larruzko berokia eta bero iturri bat dagoela iparraldean? Bani, ara noa, ziztuan! Azken iristen dena, muki izoztu. Gauza bat esango dizuet. Hau gozamena. Bero. Buah, Ralfik esango lukeen bezala. Nire irudimena da, ala bero iturri honek hildako arrainu zaina du. Berotzen ez pagara, ez dugu autobusik salbatuko, eta Ralfik ez du ez hori ez beste ezer esango. Hildako arrainaren osaina du. Haizek herri gozoa botatzen du. Eta itxura, hartz polarra da! Juhu, aurrak! Ikusi makusi, zer ikusi. Non gaude? Nola salbatu behar dugu orain autobusa? Badakit! Beno, jakin ez dakit oraindik, pentsatzen ari naiz. Ez dakit non gauden, baina bero dago behintzat. Autobusera eraman dezakegu bero hau? Pentsatzea merezi duen burutazioa. Autobusa non dagoen argitu beharko orduan. Itxaro idazu! Ez dut ulertzen. Artikoaren erdian baldin bagaude, nola gaude hemen hain gozo? Aztertzea izango da honena. Lurretik dator beroa. Eta hemen goian ere bero dago. Egia da. Badirudi lurreko beroa, landare bitxi hauetan geratzen dela. Zelandareak dira ordea. Aizue! Ikusten da hemendik! Autobusa ikusten dut! Kixa, kontuz! Teilatuko zulotik iesi doa beroa. Oh, hau ez da teilatua! Hartz polarraren larrua da! Hartz polar espresean goaz! Hartz polarraren gainean gaude! Orduan, hartzaren hileak jaketan sartu dugun paperaren eragin bera du? Beroa gordetzeko da? Nire iloba ilargiaranek esaten zuen, lez? Hartza! Hartza! Andereño kizkurne! Badakit! Ile korapilotsuak mantentzen du hartza bero. Arpen bikaina, Carlos. Itzela, baina nola irtengo gara hemendik? Kutsi, kutsi, kutsi! Hemendik, aurrak! Non dira orain, Phoebe? Ez dakit, Ralfi, ez ditut inon ikusten. Zertzen hori? Gure azpiko izotz puska txikitzen ari dela dirudi. Txikitzen? Gero eta txikiagoa egiten? Hau da, urtzen? Denak esan dituzu, Ralfi. Lagundu! Autobusetik hurbilago gaude gutxienez. Ez! Izotz puska zatitzen ari da. Lagundu! Ralfi! Phoebe! Gureak egin du. Ikusiko duzu. Akabo Carlosen txiste txarrak. Akabo kanpo ekintzak. Akabo kizkurne. Eutxi goiari, Ralfi. Horri alde honetan dioenez. Estalkiak omen daude hortxe goian. Hau nazka, zer nolako estalkia da hau? Gantzezko estalkia edo. Aizu, nazkagarria izango da, baina beroa gordetzen du behintzat. Oh, gureak egin du. Ospa, utikan! Ez dut zakarra izan nahi, baina astunegiak zarete. Gauza bat aizu, mortxak nola egon daitezke urri zoztu horretan?
Ez dakit. Baina, begira, ez zaie gorputzetik ia bat ere berorik irteten. Gantzak gordeko die beroa, zuk eskuan daukazunak bezala. Ulertzen dut. Mortxarentzat balio badu? Baita guretzat ere. Bizkor, Ralfi, ondo irtengo da ikusiko duzu. Hor non dauden. Aizue! Ai, ene, hainbeste bero galdu dutenez horitu egin dira. Baizera, Arnold, urdindu egiten da hotzez, ez horitu. Ongi asko dakit nik hori. Zatozte hona! Asmatu dugu beroa nola gorde! Aupa! Itxaron, Phoebe! Salbatu egin behar ditugu. Badakit, uretara jauzi egin eta igerian joango gara. Nire ikerketen arabera, ez dugu 3 minutu baino gehiago iraungo hain urrotzean sartzen bagara. Beno, orduan ez. Ez kezkatu, Arnold. Muski dagoen bitartean arazorik ez. Aurrera, Muski! Loitu egin gaitu! Hobeto esan da gantzestatu. Osondo, Muski! Deno sartu gara saltzan. Guazen ba erratzera, arriskatu eta bustitzera. Aupa! Jupi! Ni eno aurro horretara sartzera. Hotzegia dago, eta badakizue hotza ezin dudala jasan. Beldurrik gabe, Wanda, gauza gantzatxu hau itzela da. Ez da ezurik sartzen eta ez berorik irten. Ni egiteko gai baldin banaizu ere bai. Arnolek arrazoi du, noiztik naiz ni hain marimilika. Epel nagota, ikaragarria da. Phoebe, hau pozazu salbu ikustea. Nor da salbu, autobusa martxan jarri behar dugu uretan bukatuko ez badu. Pena autobusak nikainako berorik ez izatea. Badakit, plan bat daukat. Banekien izango zenuela. Eta bat eta bi, eta bat eta bi, eta bat eta bi, eta bat eta bi. Ea gorputzeko beroak kantza urtu eta autobusa martxan jartzeko adina berotzen den. Baina itxaron! Autobusaren metaletik beroa galtzen ari gara. Eta zer egingo dugu? Autobusa hartz polar bihurtuko balitz, haren larrun lodi eta guzti. Hori da! Autobusa berotzeko, beroari ongi eutxi behar zaio hemendik irten ez dadin. Nola, ordea? Utzi pentsatzen etorriko zait. Horra non eskutatu zenuen iglua egiteko tresneria. Iglua? Iglua? Iglua! Ideia ona, Arnold. Mil esker. Tira, adiskideak, elur bloke gehiago behar ditugu. Enekien elurrak beroa hain ongi gordetzen zuenik. Utzegia dela ematen du. Bai, eta ikusten duzu ze harina eta arroa den, hori beroari eusten dioten aire tartetxo batzuk dituelako da. Hartza isolatzen duen hilekora pilatxua bezala. Hori da. Bat eta bi, eta bat eta bi. Tira lagunok, ez orain gelditu. Astindu gorputza berotuko bada. Berorik gabe ez da. Ei, Arita! Igluak ez dio gorputzeko beroari ies egiten uzten. Autobusa berotzen ari da. Isolamenduaren ezaugarria. Lan bikaina aurrak. Ene, eta garaiz gainera. Barrura denok! Dena eman da, andereño.
Txokolate bero lurrintxu bat. Merezi duzu, Arnold. Mil esker, andereño. Eta oraingoan, ez zaitoztuko. Aparteko berrikuntza, Arnold. Mil esker. Oi, berriro. Demontre, hori da txokolate estalgarri ederra. Beroki barrubiguna beroa gordetzeko, kremailera zisten den tapakia, isolamenduaren ezaugarria da hori. Nola dakizu hori? Andereñok izkurneren gelanengoeniaz. Eseri, Arnold. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Autobus magikoa, ekoizlea naiz. Zera, Artikoko saioa ikusi dut eta jakin nahi nuenean non saltzen dituzten berozelatari hoietakoak. Ez dituzte saltzen, ez dago horrelakorik inon. Zuk esatea bakarrik nahi nuen. Baina badira beroa eta hotza ikusteko betaurrekoak. Badakit, infragorri betaurrekoak, ezta? Bai, beroa nola mugitzen den erakusten dute, baina ez berozelatariak bezain ongi. Baina Artikoraino joan beharrik ez zegoen gauza batzuri beroak ihes egiten diela eta beste gorde egiten dutela ikasteko. Isolamenduaren ezaugarria azariko zara. Hain zuzen ere. Paretetan eta lozakuetan jartzen den materialarena bezala. Aire tartetxoak dira isolamenduan beroa blokeatu eta kanpora irteten uzten ez dutenak. Muski, itxi hori! Eta jendeak ez du gorputza gantza zigurtzen urotzetan bero egoteko. Jantzi guztiak erabiltzen dira. Milioika aire tartetxo baitituzte gorputzeko beroari eusteko eta uretan epel egoteko. Horta, zergatik ez dizkiezuei jantzi guztiak eman? Eta gantzestatzeko aukera galdu? Ez da pentsatu ere. Bai, egia esan barregarria izan da dena gantzestatuta ikustea. Baina beste gauza bat. Arnolek txokolate estalgarria berak egin beharrean zergatik ez du termoa erosi? Hori egin izan bagenu, ez zenigun hori esateko deituko. Eta jakingo duzu, baina termoa, bero fluxua blokeatzeko kanpoko pareta hutsa duen botila berezi bat da. Eta beste gauza bat. Haze txorakaria musker bat Artikora eramatea. Zera, edozein narrasti lozorrotu eta hotzez izoztuko litzateke ara iritsi orduko. Pentsatu dugu horretan, baina zera, muski oso musker berezia dugu. Ene, eskegi egin behar dut. Muski, badakit ez zarela kanpo ekintzan oso pozik ibili, baina zer da hori? Gantzestagailua. Ez, Muski, ikuslei ez? Sentitzen dut.